EH Bilduk egunerokotasunean eta osoko bilkuran salatu omen dugu gure kale, eraikin publiko eta parken utzikeria eta mantentze lanik eza. Victor Miranda parkean gaude berriro, Las Llanas kiroldegiaren alboan. Duela 6 hilabete baino gehiago salatu genuen parke honek duen utzikeria mantenu faltagatik eta joan den urriaren 29ko osoko bilkuran egindako salaketa berriaren aurrean, gobernu taldeak berriro adierazi zuen garbitzeko enpresak ohiko moduan jarduten zuela. Ez dakigu zenbetabarrekoekin begiratzen dion gure herriaren egoerari, baina realitatea da parke hau berdezkaz, inbadituta dagoela eta ez duela hobekantza jarduerarik egin irisgarritasunerako. Zoritzarrez ez da noizean behinkoko egoera bat. Gobernu talde honen aurreikuspen, inbertsio eta proiektu faltak gure udalerriaren egoera orokorra larriagotu besterik ez du egiten. EH Bildun proposamenak eta proiektua ditugu, gure herria hobetzeko eta Sestao guztiok merezi dugun herria izateko.